Aiaraldea bisitatu emango diogu hasiera sustraia saioaren aurtengo azken atalari. Gastronomia, kultura eta arkitektura aldetik. Oparotasun handiko eskualdea da. Aiaraldeko txakolinaren ibilbideari esker bertako altxorrak emango dituzte ezagutzera. Jarraian, Bizkaiko txakolinak mahastien osasunari buruz antolatutako hitzaldien berri emango dizuegu. Astigarragako Sagardo Foruma ere izango dugu albiste. Lursaguek nekazaritzan eragiten dituzten kalteak ikusiz, sustraia saioa eten egingo dugu hurrengo urtera arte. Ekoizlei burua usteak dakarzkieten karraskari txikiak dira lursaguak. Aiaraldeak nortasun propioa du. Araban eta Euskadin paraje gutxi dira hain zoragarriak. Txakolindegiak, Artomainako hau bezalakoak, Aiarako geografia osoan daude. Lehen argiprintzak lagun, inguruak are ederrago azaltzen dira giro eguzkitsuan. Gailur altuenetatik ibar osoa ikusten da. Txarlazo mendia, Antiguako Ama Birjinarekin eta Nerbioiren iturburua gailur lerroan nabarmentzen dira. Mariano Alaba, Arabako txakolina jatorri izenaren lehendakariak eta Aiaraldearen ezagutzaile finak aurkeztu digu eskualdea. Administratiboki Arabari dagokio eta zati txiki bat Bizkaiari, baina kulturaren eta paisaiaren ikuspegitik leku bera da. Aiaraldea es un enclave. Paraje batek izan ditzakeen bertute guztiak ditu Aiaraldeak. Izan ere, biztanlegune handienetatik hurbil egon arren, landa eremu batek izan ditzakeen alde on guztiak ditu. Beraz, eguneroko masifikaziotik eta zaratatik ihes egin nahi duenak, harrikada batera ditu Aiara eskualdeko xarma guztiak. Ondarea, paisaia, historia, kultura eta gastronomia. Bertako gastronomia, txakolina barne noski, ondare arkitektoniko aberatsa, kultura eta paisaia, Aiaraldeak dituen ahalmen turistiko ugarietako batzuk baino ez dira. Erakargarritasun turistikoaren ikuspuntutik, eskualde honek duen potentziala itzela da. Era guztietako baliabideak ditugu. Historia, ondarea, kultura, gastronomia, paisaia. Sinetsita gaude, eskualdeak potentzial handia duela. Eskaintza oso interesgarria da. Una oferta muy interesante, ¿no? Denbora luzez landu ondoren, turismoa sustatzeko proiektu zahar bat jarri dute martxan. Aiaraldeko txakolinaren ibilbidea. Aiaraldeko museoak, jatetxeak eta mendi ibilbideak ezagutzeko bisita ugari sustatuko dira proiektu horren eskutik. Elkarte berri honekin, aurrerantzean, gurea aldarrikatu nahi dugu. Lehenik eta behin, hemengoak animatzeko euren gaitasunetan sinestera. Eta bigarrenik, hau guzti hau balioan jartzeko, ordenatzeko, eta Aiaraldeak dituen baliabide guztiak eskainiko dituzten ekimenak martxan jartzeko. Esta es la comarca de Ayala. Lankidetza publiko eta pribatua funtsezkoa da ibilbide berriaren arrakastarako. Creo que ahora estamos en un momento. Orain une gozo batean gaude. Hau da, elkartea eratzeko lehen urratsak eman ditugu. Badakigu lankidetza beharrezkoa dela. Eta denok bultzatu behar dugula elkartea, bakoitzaren gaitasunak kontuan hartuta. Nork bere ekarpena egin behar du. Esperientzia, ezagutza, lana, dedikazioa, eta oso garrantzitsua den gauza bat, finantziazioa. Financiación, ¿no? Esan bezala, txakolindegiak dira ibilbidearen ardatz nagusia. Dagoeneko, 5 txakolindegi bazkidetu dira. Irailean hasi zirenean, 20 bazkide ziren, eta gaur egun,
30 baino gehiago dira. Turismo jasangarrian eta ez inbaditzailean oinarritua guztientzat da negozio aukera. Garabila landetxearen kasua hori da. Llantenon dago eta duela 14 urte zabaldu zituen ateak. Antzinako etxearen egituraren zati handi bat gorde du. Ostatu plazak 30 izan daitezke ohe gehigarriak barne. Labe tradizionala du, baita garai bateko bizartegia ere. Casa Rural Garabila ofrece... Garabila landetxeak, lasaitasuna eta antzinako inguru berak eskaintzen ditu. Betiko bizimodua alegia. Arabako eta Aiarako baserri tipikoak, gure aitonamonen, gure birraitonamonen garaian bezala dirau. Ogia, ilapaindegia, ura, abereak, euren produktutik bizi ziren. Guztien arteko lankidetza garrantzitsua da proiektuak arrakasta izango badu. Denon artean lan egin eta elkarri lagundu. Upategia ikustera etortzen den jendeak lo egiteko leku bat behar du, eta lotara etortzen direnek ikusteko gauzak behar dituzte. Bilbora, Donostiara edo Gasteizera joan beharrik ez dago. Hemendik hurbil gauza oso politak ditugu. Balmaseda dago, Artziniegan museo bat dago, Urduñako aldezarra oso polita da. Denon artean batzuk eta besteok bat eginik, Aiara mapan jar dezakegu. Arabako Errioxa, ez baita Araba osoa. Beste ostatu eredu bat, hau ere Llantenon, Satia berri da. Apartamentuak dira, Finlandiar estiloko 5 etxe eta espazio komun bat. Ikuspegiak zoragarriak dira. Juan Marik eta bere alaba Jonek begirada bat bota diete zaldiei, bezeroek ere zaldiez gozatzeko aukera dute. Bizitegietan era guztietako erosotasunak daude. Apartamentuetan, batez ere, hori eskaintzen da. Lasaitasuna, atsedena, ikuspegi ederrak, inguruan dagoen guztia. Garobel mendizerra, Nerbioi urjauzia, Artziniega, Urduña, 20 kilometro inguruan dena. Jendea atseden bila dator. Eta udan, oskirri eta lasaitasun bila. Elkarte berrian parte hartzen dutenek elkarri laguntzen diete. Eskualdea jendez bete nahi dugu asteburuan. Eta horretarako ostatuak, upategiak eta museoak gure tresnarik onena dira. Elkartearen helburua hori da, bisitariei hainbat jarduera eskaintzea. Museoak, upategiak, txangoak, paisaiak. Bestalde ostatuetan asteburua pasatzeko lekua eskaini behar dugu. Aiara aldeko beste aberastasun bat museoak dira. Artziniegak 3 museo ditu. Museo Sakroa, Arteko Ama Birjinaren santutegiaren ondoan, zuhaitz berezi gisa katalogaturik dagoen bere arte bikainarekin. Santxotena museoa eta museo etnografikoa. Xabier Santxotena eskultorea da, zura lantzen du eta museoan berak egindako artelanak ezagutzeko aukera dago. Ikastaroak ere ematen ditu. Hemen bere azken artelan bat erakutsi digu. Artelan askok lotura dute euskal mitologiarekin. Honako hau, Olentzerori egindako omenaldia da. Hau da, Olentzero. Noiz jaiotzen da Olentzero? Ni galdera hori egiten diot bisitari guztieri. Eta, ez dakit ebez, 80 urte, 100 urte, baina hortan geritzen da ez da, baina Olentzero jaio zen, oin dela 2000 urte. 2000 urte. Eta, historia da oso ederra, basoako gentilak jolasten bolokin. Han urruti ikusten zuten argibet. Basatorrela. Esan zuten, galdetu behar dugu, gentil zar bat bazegoen jako bazuluen, eta gainera itxua.
Eta, bueno, atea zioten eta esan zuen gentil zarrak, jarri nazue palillo batzuek edo abar batzuek begin ikustekota. Eta ikusi zuenien argi bola hori esan zioen beste gentilei. Haizu, gure denbora ja bukatu da. Bukatu da, segatiken, hausia hemendik horrarea ja beste kristautasuna eta beste giro bat badago. Orduan, botanazue gentil zulora. Eta hemen Euskal Herrien badaude, gentilarri, gentil zulo, eta honen amentxe orozkonda ikusten dire, mostra horiek. Eta azkeneko pieza hausi da, eta euskeraz da kismi. Etnografia museoa denboran zehar egindako bidaia da. Garai bateko bizimoduak bizitzara ekartzen ditu, eskola zahar bat, botika bat, edota taberna denda bat. Aretoetan, Arabako baserrietako eta herrietako bizimodu zaharrak ematen dira ezagutzera. Hemen topatzen dugu denboraren makina. Sartzen zarenean, ikusten duzu edo pasatzen zara orain dela 100 urte arte. Eta hemen ikus dezakezu nola bizitzen zen jendea, bai baserrietan, bai hirian. Areto batean eskualdeko edari tipikoak daude, batez ere, txakolinak. Upategi modernoak eta txakolindegi tradizionalak lotzeko era bat da. Hemen museoan ogibide ezberdin daukagu, eta batez ere alde honetan dugu edariari zuzenduta dagoena. Hemen ikus dezakegu, erabiltzen ziren tresnak, denbora hartan, nola gordetzen ziren edariak, eta baita ere baditugu beste bitxoko, alde batetik antxinako sukaldea, hor baserritarra batez ere edaten zuen bere edari propioa, eta gero ere hiriko tabernan. Txakolinaren ibilbidean batu diren bazkideak aurkeztu dizkigu Marianok. Estamos ya acercándonos a los 30. Ia 30 bazkide gara. Eta horixe izango da, elkartearen lehen zereginetako bat. Eskualdeko herrietan, gure burua aurkeztea. Eta argi azaltzea nortzuk garen, eta zer egin nahi dugun, bazkide gehiago erakartzeko. De más asociados, ¿no? Arabako Foru Aldundiak Kexaako monumentu multzoa bereganatu du eta zahar berritu ondoren mota guztietako ekitaldien topagune izango da. Aiara aldea ezagutzeko beste arrazoi bat. Mendi ibilbideak, arkitektura, gastronomia, erdiaroko parte zaharrak eta jakina, txakolindegiak dira aiaraldeaz gozatzeko arrazoietako batzuk. Bizkaiko txakolina jatorri zenaren kontseilu arautzaileak mahastiak era jasangarrian zaintzeko jardunaldi bat antolatu zuen azaroaren 19an Bakion. Bizkaiko txakolina forum laboralkutzeko helburua da sektoreari sektoreak garrantzia emoten dutzen gai horrek jorratzea. Azkenengo urteetan enoturismoa, ardogintza edo zelanez mahastigintzan ditugun arazo ezberdinak hausnartu egin ditugu eta aurten horregatik mildioaren inguruan ibili gara. Enrico Peter Lunger irakaslearen hitzaldia nabarmendu zen. Mahastizaintzako katedraduna da Udineko Unibertsitatean, eta nazioarteko erreferentzia mahatxondoen gaixotasunetan. La viticultura tiene un problema. Hainbat sistemaren bidez, era jasangarrian ekoiztea da, mahastizaintzaren erronka nagusia. Landarea zaintzeko sistema agronomikoak eta landareak ondjoetatik babesteko sistemak behar dira. Kasu honetan, ondjo izurriekiko erresistenteagoak diren barietateekin lor daiteke hori.
Hautespen genetikoa tokiko hainbat barietate gurutzatzean datza. Hortik ateratako genei esker, landare erresistenteagoak lortzen ditugu. Fungiziden erabilera nabarmen murrizteko aukera emango digutenak. Ondoren, bisitaldi bat antolatu zuten Bakioko txakolingunera, herrian bertan. Bestalde, Sagardoaren lurraldeak antolatuta, azaroaren 20an, 21an eta 22an, Sagardo Foruma antolatu zuten 6garrenik. Ekitaldiak Astigarragako Herribera Kulturgunean eta Basque Culinary Centerren izan ziren. Edizio honetan parte hartutakoak 13 herrialdetakoak ziren. Sagardo Forumaren helburu nagusietakoa, batetik izango da gure bertako sagardoaren kultura nazioartean ezagutzera ematea. Sagardoaren kulturaren inguruan dagoen guztia dia gure sagardotegiak, gure museoak, gure ondarea, gure kultura, eta aldi berean baita ere nazioartean gertatzen dena bertan ezagutzea. Azkenean oso garrantzitsua da baita ere kanpoan zer egiten den eta zer berrikuntza dauden ikustea, bertan ere inspiratzeko eta gauza berriak sortzeko. 2025ko Sagardo Foruma arrakasta handiz amaitu zen, eta hurrengoa prestatzen hasi dira dagoeneko. Lursaguak karraskari txikiak dira, satorrekin zerikusirik ez dutenak, eta benetako izurri bihurtu dira Gipuzkoako nekazaritza ustiategietan. Ainoak Urnietan landatu zuen aguakate saila Gipuzkoako lehenetarikoa izan zen. Ana Maite, fruiteleko teknikaria, lursail ikusgarri hau ikustera etorri da. Izurriei buruz eta izurrien kontrolari buruz aholku ematea da fruitelen zereginetako bat. Fruitel da Gipuzkoako frutazalen elkartea. Momentu honetan 249 bazkide dauzkagu. Horietatik gehienak sagarra die, gero mai sagarrare badaukagu, eta kibi ere bai, eta oain hasigea 3 ensaiotan Foru Aldundiak lagunduta, aguakate 3 landaketa egin ditugu, ikusteko hemen zein datorren hobetona edo zein landatu behar deun edo zein produkzioa urte guztian eukitzeko. Fruiteletik arlo hortan egiten duguna da, gure teknikari Aitor Etxehandiak egiten ditu urtean zehar hainbat hitzaldi gaixotasun eta izurreteai buruz, eta han asesoramentua ematen du baita ere, ze produktu erosi behar dian eta zer erabili bai konbentzionalean eta bai ekologikoan. Lursaguek urteak daramatzate Gipuzkoako fruta arbolak eta belardiak kaltetzen. Elkartean, Ana Maitek izurria zitzegin digu. Momentu honetan gure bazkideen artean nahiko kezka dago zataginaren plagarekin. Eta elkartetik ari gea horri irtenbide bat bilatu nahien, eta aste honetan hitzaldi bat emango du teknikari batek horri buruz, eta hoxe, nola irtenbide bat bilatu. Ainoak hainbat aguakate mota ditu. Denboraldi desberdinetan heltzen dira, merkatua ahalik eta denbora gehien hornitzeko. Aguakateekin 2022an jarri nituen lehenengo aguakateak proba bat egiteko, eta bat izan zen sagarrari laguntzaile bat jartzeko, ez? Dena batez izateko, bi pusketa izateko. Hemen atzean ditudan aguakate hauek lanjas barietatekoak dira, eta egia esan nahiko erantzun ematen dute hemen. Daukaten adinantzako nahiko kargatuta daude.
Baditut beste aguakate batzuk, hasi urritikan eta urritikan urtarrila bitartean biltzen dienak, beste batzuk urtarriletikan martxoa bitartean, apirilea hasten diana beste batzuk, eta gero udarako barietatiak. Hau adibidez, udako barietate bat izango litzake, jasen oso antzekoa, baino berandugo heltzen dena. Har daitekeen neurri bakanetako bat zepoak dira. Ni normalian benenoi kanta ez dut ibiltzen. Beldurra emateit inguruko gainuntzeko animaliak ere hilkote zaizkiten benenoakin. Orduan ni etortzen naizenetan txakurrekin etortzen naiz, txakurrak beti izatzen dute bakarren bat, eta bestela zepuak jartzen ditut, eta zepuekin ere desente harrapatzen ditut, baina asko daude. Ainoak Lurxaguen zuloak erakutsi dizkigu. Lurrazpian tunel sare bat egiten dute eta aguakate ondoen sustraiak jaten dituzte. Hemen daukagun hau ere, satain baten hau zulo bat izango litzake, sarrerte erakoa. Zulatuko bagenu, ikusiko genuke nola dauzkaten tunelak eginda. Tunelak edo galeriak eginda. Sustraiak galduta, aguakate ondo batzuk lehortu egin dira. Hau izango litzake sataginak eragindako kaltia, egun batetik bestera guztiz ximeldu eta ihartu egiten da, ez du nahiko indarrik pasatzen zainetikan, ez dauzkalako, jan egin ditulako, eta beste batzutan, beste kasu batzutan, gutxiago jan badizkio edo, gelditzen da bizirik, baino sufritzen, indarrik gabe. Lurxaguek sagarrondoei ere eragiten diete. Hemen ikusten dugunez, batzuk lehortu egin dira. Arazo handia da nekazarientzat. Aguakate ez da aparte, dauzkat baitare sagardotarako sagarrak. Sagardotarako sagarrak, deon dauden sagarrak dira, jatorri deiturakoak, eta bertan ibiltzen dien, normalian ibiltzen dien, produziorako ibiltzen dien barietateak dauzkagu. Aguakate ez gain, sagarrondoetan ere arazo berdina daukagu. Sagarrondo hontan ikusi daiteke, produzioan zeon momentuan, sagarrakin zeukan momentuan, energia pixka bat eskatu zaionean, zaina gutxi zeukalako edo jandizkiolako sekatu egin dela. Lursail honetan, hainbat zepo jarri dituzte. Ainoak begirada bat bota die. Zorterik ez gaur. Guk momentuz bilatu dugun sistema ikusten duguna harrapatu dugula, bakarra zepoak da, zeren bestela ez dakigu harrapatu ditugun hildien edo ez, eta horrela behintzat ikusten dugu badagon edo ez, guk zepoekin saietzen gara egiten. Gaur ez dugu suerteik izan, nahi nuen zuek ikusteko bakarren bat harrapatu, baina nahiko izuak dira, eta tankera ematen die zerbait berria jarri ezula, eta ez dugu harrapatu, baina egunen batian suerte gehiago izaten da, eta harrapatu izan dugu mordoxkan bat. Hemen erakutsiko dizuet imagen bat ikusteko egun bat. Kalteak handiagoak edo txikiagoak izan daitezke, baina Lurxaguen izurria Gipuzkoako leku askotan zabalduta dago. Nik esango nuke plaga Gipuzkoa guztira zabalduta dagoela, urte asko diela, baina badaude zonalde batzuk gehiago afektatuak izan dienak, bat hemen Donostialdean behintzat nik ezagutzen detena, geroz eta gehiagora dikoala esango nuke. Urnietan bertan, aguakate eta sagarrondo sailen ondoko larre batean, Mikelek esnebeiekin egiten du lan bere baserrian, Oiamar baserrian. Lurxaguek belardiei ere eragiten diete, nabarmen gainera.
Guk esne behia dazkau eta esnea produzitze dugu, esne hori kaikua entregatzeko. Satitxuak lurra arrotzeu, eta lur horrek belarra galdu iteu. Eta gero beste problema da, guk belarra ite dugu, behientzako bola egite iteu, eta lurroi belarretan bola barrua sartze dugu. Azpeitiko asteroko azokara joan gara, baserri lorea baserriko koldo eta joei bizitatzera. Duela 5 urte sortu zuten ustiategian lore moztuak lantzen dituzte biek. Guk ez ginen baserritarko munduak izan, ez? Ni txikitan bai, baina gero ez, beti bizi naiz izan naiz hirian. Eta gero ona etorri ginenean, pentsatu genuen, apurbet zarrak gara, tipulak eta azak eta horrek zaintzeko. Preparatu ginen, zelan ekoiztu, zelan lurra zaindu, zelan apurbet konsienteki, zelan kultibatzea, ez? Pozoindu gabe eta eta pentsatu genuen lorekin hastea, ikusten genuen zelan baserritarrek lehen ekartzen zuten halako sorta txikiak etxeko lorekin, ez? Eta horrek gero eta gehiago desagertzen ari ziren. Eta gu pentsatu genuen hori, apurbet presentzia hori zabaldu eta apurbet importanteago egin, ez? Eta, hola hasi ginen. Ekoitzitako ia tulipen neren bat galdu egiten dute lursaguek errabollak janda. Hainbat saio eta proba egin ondoren, konponbide eraginkor bat aurkitu dute. Sartu genuen halako moluskoen ostrak zatituta hor lurrean nahazten, ez? Eta holan eta guztiz ere jaten zuten. Gero, hasi ginen frutakajan sartzen bulboak lurrarekin, eta dena ondo prestatuta, baina lur azpian horrek jartzen. Baina sartzen ziren gainetik eta jan berriro, apuret gitxiago, baina jaten. Eta aurten egin duguna da, kaja horietan sartu, baina kajak lur gainean ipini. Eta gu, ez da plastiko bat, baina tejido bat gainean kajak ipini, eta aurten ez dute jan bat ere ez. Astigarragako Sagardo Forumean fruitelek hitzaldi batzuk antolatu zituen eta hoien artean Aitorrena nabarmendu zen. Asturiasko eta Galiziako lursaguen azterketan aditua da Aitor. Kalteak minimizatzeko zer egin daitekeen kontatu zion sustraiako lantaldeari. Es una especie que con pocos ejemplares. Espezie honetako ale gutxi batzuek kalte dezente eragin dezakete. Denbora laburrean populazioak izugarri ugaltzen dira. Koska hor dago. Adibidez, hektariako 500 aleko dentsitateak gerta daitezke. Baita 1000 alekoak ere. Ezer egin aurretik, inguruan izan ditzakegun labore lurrak, belardiak edota frutarbolak izan behar ditugu kontuan. Lursaguak hortik iris daitezkeelako. Beraz, modu koordinatuan jokatu behar dugu, edo bestela gure lursaila isolatu. Isolatu ezik edo koordinatu ezik, birkolonizazioak iritsiko zaizkigu aldameneko lekuetatik. Beraz, edo isolatu egiten gara, edo gainerako jabeekin koordinatu egiten gara. Coordinarnos con el resto de propietarios. Lursagua arazo bihurtu da Gipuzkoako eremu askotan, eta ekoizleak fruitelen laguntzaz neurriak hartzen hasi dira larreetan, fruta arboletan eta labore lurretan kalteak ekiditeko.